Bai, hori izan zen lehenengo greba politikoa. Ze egiten dut deialdi bat egun horretan, abenduaren 11. Eta grebak baeukan alde batetik lan aldarriak ez da, aldarrikapenak, lan sariaren igoera, lan baldintzaren hobekuntzak, ordutegi murriztea, baina horrekin batera sartu egin duen ere aldarrikapen politikoak, ez da? Amnistia, autonomia estatutua, askatasuna, horako gauzak, eta egin genduen deialdia, jakin barik zenbat jentek parte hartuko duk, ez da? Baina sorpresa bat izan zen denontzako, gure kontuak atarata 200.000 langile ere greba egin zuten egun horretan. Eta esan zen, ez dakit, guretzako oso deigarria eta nik uste dut poliziarentzako ere nahiko deigarria. Bai. Diktadura baten... Diktadura baten barruen, bai. Gauza bat behar bada aldarrikapen politikoak eta ekonomiko batzu lansari igoera eskatzea eta lan baldintzak hobetzea eta ulertzen da, baina behar da lan ordu kopurua gutxitzearena esplikatu behar da sasoiaretan soldata, baina importanteago izaten zen askotan ordu estren erdaztrekin apur bat igual esplikatzen badozu hori zer zan ordu estren kontua eta hori. Bueno, jornada normala zen 40 orduko, ez da? Eta noiztik datorren asuntue oso zarra da. 40 ordu, baina langile pilo batek eiteben beste 10, beste 12, beste 15, edo beste 20 ordu aparte, eta ordu horiek batzen ziren normalien nominan sartu barik. Aparte, ez da, aparteko sobre baten, eta guk planteatzen geruen oso importantea zala langile batek bere jornada arruntean beharrezkoa den dirua irabazti, eta ez gehiago lan egiteaz beste kaldetik langabeziari begira, hobea da bakoitzak 8 ordu besterik ez sartzea eta gainontzeko guztiak beste langiletzako guztia, ez da. Baina, klaro, hori gero bakoitzaren kontzientzian sartzen da, eta gauza bada planteamendu hori, eta beste gauza bada gero jendeak zer egiten dauen. Baina, zuek planteatu zen dute. Guk planteatzen gero hori.